Bueno, mila esker gerturatu zareten hoi. Donostean gaude, donostia hiri feminista delako. Eta hau esaten dugu, urtero, martxoaren zortzian, hiriko kaleak, emakume mota desberdinez, adin desberdinetakoak elkartzen garelako gure eskubideak aldarrikatzeko. Donostia feminista da, hauzo zauzo jai parekideak antolatzen dituzten bizilagunak daudelako musutruk urtero. Donostia feminista da, Eraso matxista bat dagoen bakoitzean mugimendu feministaren eskutik elkartzen garelako hori salatzeko. Lehen goztiralean, egin genuen bezala, lurdezen erailketa matxista salatzeko. Eta hala ere, feminista izan da, oraindik erronka ugari ditugu aurrean benetan gizarte parekibede bat lortzeko datuek esaten dutenaren arabera. Izan ere, Euskadiko auzitege gorenak emandako datuen arabera, Gipuzkoan lehen urtean egunero bost eraso matxista egon ziren. Lehen urteetan baino uneko hogei gehiago. Donostiako udaletxean ditugun zerbitzuetan, genero indarkeriaren biktima katenditzeko zerbitzuetan ere, lehen urtean lareun emakume hartatu genituen. Aurrek urteetan baino uneko bederatzi gehiago genero arrakala eta dirusarren arrakalarekin ere arazoa dago ego euskal herrian izan ere, lan prekarionak feminizatuak dira eta soldata eta pentsio arrakal izugarria dugu ego euskal herrian. Hau esan da, uste dugu mugimendu feministak egiten duen ibilbidea erakunde publikoen eskutik, erakunde publikoen bultzada izan bar duela, benetan herri feminista bat izan nahi badugu. Eta hori da, egin genuena, hain zuzen ere, agintaldian egon ginenean donostiako udaletxean, 2008 eta 2008 agintaldian, Juan Carriza eskutik. Agintaldi horretan lehenengo aldiz egin zirelako genero ikuspegiko aurrekontuak. Agintaldi horretan lehenengo aldiz duindu zirelako udaletxeko zaintza zerbitzuan lan egiten duten lareun emakume donostiaren lan baldintzak. Agintaldi horretan egin zelako lehenengo aldiz urban genero ikuspegiko urbanismoa auzoetako puntu kritikoen mapa eginez eta kale izendigean, Donostiako kale izendegian, emakumeekiko dugun zor historikoa ereparatzeko neurriak hartuz, kale eta plaza batzuen izenak aldatuz eta hainbat ekimen aurrera eramanez beti ere mugimendu feministarekin batera. Eta marri, maiatzaren 28tik aurrera berriro egingo dugu alkatetzan gaudenean berriro egingo dugu emakumen etxearentzako egoitza berria irekiz txikia gelditu delako hiriaren bihotzean hemen okendo kalean dugun egoitza. Eta egoitza hori easo kaleko zuhiltzaileen egoitza zaharrean irekiko dugu edo luzatuko ez den beste kokaloetku batean emakumen etxeari leku duina emanez. Berdintasuneko zuzendaritzaren aurrekontua bikoiztu egingo dugu. Beatoki feminista bat irekiko dugu donostian, kontziliazio politikak bultzatzeko bai administrazio publikoan eta enplegu pribatuan ere. Indarkeria matxistari aurre egiteko neurriak landuko ditugu mugimendu feministarekin batera, eta iriko puntu kritikoak ezabatzeko politika berreskuratuko dugu, urte hauetan gelituta egon delako. Ze donostia feminista ez da iraikitzen, kursala amorez argiztatzen, edo lazo moreak ipintzen hirian zehar Donostia feminista ba e, zerbitzu eta baliabide publikoak handituz e, sortzen da, eraikitzen da eta hori da inzuzen zuzen ere atxe bilduk egingo duena urrango urteetan maite dugun fe, Donostia feminista hori e, eraikitzeko. <coughs> Como decía en euskera Donostia es una ciudad feminista porque cada 8 de marzo miles de mujeres de diferente edad y de diferente tipo nos reunimos en las calles de la ciudad para reclamar nuestros derechos. Donostia es una ciudad feminista porque en cada barrio de la ciudad hay vecinos y vecinas que organizan cada año fiestas en igualdad de condiciones para todos los ciudadanos de la ciudad. Donostia es una ciudad feminista. Porque en 2010, en pleno corazón de la ciudad, se abrió por primera vez la primera casa de las mujeres de Guipúzcoa. Donostia es una ciudad feminista, porque cada vez que hay una agresión machista, con el movimiento feminista se organizan actos de repulsa, como el del viernes pasado, con el asesinato de la donostiarra Lourdes Enorio. Pero... Todos estos pasos hacia el feminismo no son suficientes, ya que los datos nos dicen que todavía estamos lejos de conseguir una ciudad, una sociedad realmente paritaria. Y es que los datos hablan de que el año pasado en Guipúzcoa cada día sucedieron cinco agresiones machistas, un 20% más que el año anterior. En el Ayuntamiento de Donostia, en los servicios de atención a víctimas de violencia de género, el año pasado atendimos a 486 mujeres, un 9% más que el año anterior. Además, si prestamos atención a los datos eh, de, la, de la vida laboral, el empleo más precario es el sector feminizado y el sector de cuidados, en el que todavía estamos lejos de conseguir un servicio público de cuidados en el que se respeten las condiciones laborales de las trabajadoras. Y esto afecta, como no puede ser de otra manera, también en la brecha salarial y en la brecha de género que se da en las pensiones. Los propios datos de Macunde nos hablan también de que a día de hoy los cuidados en el hogar, en la familia, no se realizan de forma equitativa, siendo las mujeres vascas las que dedicamos tres horas y media más al día a los cuidados que los hombres. Por esto creemos que el camino que está realizando el movimiento feminista tiene que ir en sintonía y de la mano de las administraciones públicas, en este caso del Ayuntamiento de Donostia. Y eso puede ser así porque lo demostramos en la legislatura 2011-2015, una legislatura con Juan Carlos Izaguirre a la cabeza, en la que por primera vez hicimos unos presupuestos con perspectiva de género. Por primera vez se pusieron eh, buenas condiciones a las condiciones laborales de las cuatro, 400 empleadas del Servicio de Ayuda a Domicilio Municipal. Por primera vez se hizo un urbanismo con perspectiva de género que llegó a todos los barrios de la ciudad con el análisis de los puntos críticos de la ciudad y las intervenciones para eliminarlos. Y a partir del 28 de mayo lo vamos a volver a hacer. Damos la palabra de que abriremos una nueva sede para la Casa de las Mujeres, situada actualmente en la calle Oquendo, y que se ha quedado pequeña para todas las mujeres que acudimos a diario a esa casa. Damos la palabra de que duplicaremos el presupuesto de, de igualdad para realizar las intervenciones que Donostia necesita. También fomentaremos la puesta en marcha de un observatorio feminista para impulsar políticas de conciliación en Donostia, tanto en el ámbito privado como en el público. Reforzaremos el plan de lucha contra la violencia machista junto al movimiento feminista, porque a día de hoy no se hace lo suficiente. Y no se hace lo suficiente. Porque la donostia feminista que todos y todas necesitamos no se construye poniendo de morado el, el cursal, iluminando de morado el cursal, ni poniéndonos lazos morados en la solapa. La donostia de futuro, la donostia feminista, se construye con políticas de igualdad, con medidas y recursos suficientes y siempre de la mano del movimiento feminista de la ciudad. Etorkizunak feminista izan behar du eta aurrez aurre ditugun erronka hundiek naita nahi ez gobernantza feminista behar dute. Berdintasunez bizitzeko eskubidea dugu, genero zein sexu orientazioagatiko diskriminazioa egingo ez den gizarte bat bermatu behar dugu eta Hori dela eta eta horren lekuko aipatu nahi dituzke bai joanan astean bilabonan gertatutakoak eta bai horion izandako hilketa matxista ere. Eta berriro errepikatu onelakoek ez dutela lekurik guk maite dugun gipuzkoan. Gobernantza feminista keskaintzen ditu erronka kolosailei aurre egiteko behar diren empatia, elkartasuna, ekintza, kolektiboa, inteligentzia eta disiplina arteko lan egiteko gaitasuna. Gipuzkoako Euskal Herria Bilduren alkatetzetako esperientziak aberasgarriak dira oso zentzu horretan, orereta eta, eta azpeitiako erreferentziazko emakume etxeak, alako gune bat sortzeko oinatin egin duten prozesu gozoa... hernaniko kulturarteko plaza, horioko udalak indarkeriari, indarkeria matxistari aurre egiteko e, aktibatu duen erreparazio fasea eta eskaintzen dituen udal baliabideak erakusten dute egunero egunero Euskal Herria Bilduk gobernatzen duen herrietan feminismoaren aldeko urrats eraginkorrak ematen ditugula. Ezin dugu, ezin dugu inolako atzera pasurik onartu. Euskal Herria bilduk ez du onartuko eta Gipuzkoako Foru Aldunditik gure esku dagoen guztia egingo dugu egiazko parekidetasuna egiteko. Emakume eta gizonen arteko soldata harrakala amaitzeko Gipuzkoan mailako hitzarmen bat lantzeko. Herrialdeko sektore produktibo eta eragile sozialekin egiteko hori guztia Erabat feminizatutako zaintzaren sektorea eta bertan diarduten emakumeen lan baldintzak duindu beharra dago, premiaz, premiaz duindu beharra dago. Foru administrazioare organoetan emakume eta gizonen presentzia parekidea bermatzeko zein gipuzkoan egoitza fiskala duten enpresa pribatuen kudeak eta organoetan ere ala izan dadin, sustatzeko lan egingo dugu etengabe. Gobernantza feministak lidergoa hartu behar du herri honen etorkizunaren eraikuntzan alabearrez, jauzi bat egin behar dugu politika feminista paliatiboetatik, politika feminismoz bustitzera. Feminismoa erabakigune guztietan praktikatu behar dugu. Hori da, gure konpromisoa eta elkarlanean egiteko daukagun borondate argia. El futuro tiene que ser feminista. Los retos a los que nos enfrentamos nos reclaman una gobernanza feminista. Tenemos derecho a vivir en igualdad. Queremos construir una sociedad que no discrimine por la orientación de género y sexual. Es necesario que no haya más ejemplos como los que hemos visto la pasada semana en Villabona o el crimen machista de Orio. La gobernanza feminista proporciona empatía, proporciona solidaridad, proporciona inteligencia y capacidad de trabajar en equipo para afrontar los grandes retos colosales a los que tenemos que dar respuesta. Las, las experiencias de las alcaldías de Euskal Herria y Bildu en Guipúzcoa son enriquecedoras. Las casas de mujeres de Orereta o Azpeitia, el proceso de participación llevado a cabo en Doñati para crear un espacio de estas características, la plaza feminista intercultural de Hernani, la fase de reparación que el Ayuntamiento de Orio ha activado para hacer frente a la violencia machista y los recursos municipales que se ofrecen, lo hacemos todos los días y lo vamos a seguir haciendo. No podemos aceptar ningún retroceso. Euskal Herria Bildu no lo va a aceptar. Desde la Diputación Foral de Guipúzcoa vamos a hacer lo que esté en nuestras manos para construir una paridad real, un acuerdo para acabar con la brecha salarial entre mujeres y hombres, con sectores productivos y agentes sociales. Vamos a dignificar el sector del cuidado feminizado y sus condiciones de trabajo garantizaremos la presencia paritaria de mujeres y hombres en los órganos dependientes de la Administración foral y promoveremos lo mismo en los órganos de gestión de las empresas con domicilio fiscal en Guipúzcoa. La gobernanza feminista debe tomar el liderazgo en la construcción del futuro de este país. Tenemos que dar un salto desde las políticas feministas, tenemos que dar un salto desde las políticas feministas paliativas a caracterizar la política desde el feminismo. Este es nuestro compromiso y, desde luego, tenemos voluntad política para hacerlo.